Koldo Aiestaran etorri da gaur guregana, Nafarroako ikastolen elkarteko komunikazio batzordeko kidea da. Arratsaldeon, Koldo. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, mentxe. Aipat nahi duztena kontatzeko prest. Orain Nafarroan oinezeko prestaketekin, ez? Egongo dira? Bai, orain nien gehien entzuten den asuntoa momentu honetan Nafarro oineza da. Eta ez bakarrik nien, baizik eta Tuterako ikastolan eta beste ikastoletan baita ere horretaz mintzatzen da, bai. 20an da eta Tuteran ospatzen da aurten. Dena den zu etorri zara ona baita ere bideo bat, ez? Zuzendu duzulako? Bai, elkarlanean egin dugun bideo bat aurkeztera nator, bai. Egia esan da, guk urte hasieran hasi ginen ikastolak berrogei tamar urte baino gehiago dituztela momentu honetan, eta Nafarroko ikastolak, eta orduan urte guzti hauetan zehar testigantza gutxi grabatu dira eta jende asko pasatu da ikastoletatik eta izugarrizko lan interesgarriak egin dira eta jendeak lan handiak egin ditu ikastolaren alde. Eta hori dena, pixka bat nolabait filmatu gabe edo grabatu gabe dugula, ez? Kondo hartu ginen horretaz ardun, diru laguntza txiki baten bitartez saiatu gera gure gizarteari egin dion ekarpen hori grabatzen, eta ikastola guztietako kide batzuk etorri ziren, eta 81 pertsona grabatu genituen, eta hor badugu altxor moduan, eta etorkizunera begira grabaketa luze bat, ez? Eta behin hori egin dugula, pentsatu genuen, eta zerratikan ez dugu hasierako pixka bat hortikan laburpentxo bat ateratzen, eta laburpen hori parte hartu dutenei eta gizarteari ezagutarazten. Eta hori da egin duguna, 20 minututan, 15 ordu dazkagu grabatuta, baina 20 minutu laburtu ditugu, eta pixka bat gure ikastolaren ezaugarriak ezagutarazi ditugu bideo horren bitartez. Beraz, ideia sortu zen pixka bat 50 urte bete zirela eta? Edo lehenagotik ja... Nik uste dut beharra hor dagoela, gure ikastolak nik uste dut entitate garrantzitsu bat izan dela eta dela gure gizarterako, eta ohartu gera momentu oro grabaketa gutxi genuela, testigantza gutxi grabatuta etorkizunera pixka bat eramateko aukerarekin, eta orduan esan genuen, hau egin beharra dago, eta naiz eta prekarioki eta ez baliabide gehiegirekin egin, saiakera bat egin dugu. Eta zenbat pertsona aritu zarete honetan lanean? Komunikazio talde guztia ibili gera talde horretan, lan honetan lanean, baina bereziki lan honetarako gehien bat 3 pertsona elkartu gera horretan. Aitor Ortiz, alde batetik, teknikoak diren lan guzti horiek grabaketak egiten, beste alde batetik Raquel Sueskun, Nafarro ikastolako idazkaria, eta ni neu. Eta batu dituzue, esan duzu 80 pertsona, ez? Testigantzak emateko? Nola lortu genituen? Ez, grabaketak egin ditugu ikastoletara deitu, mesedez testigantza ematen altzuten pertsonen batzuen izenak emateko, haiekin harremanetan jarri, egun batean euren kabuz etorri ziren Iruñara, eta Iruñako egoitza batetan grabaketak egin genituen. Eta zenbat denbora egon zarete bideo hau sortzen? Bideoa sortzen, gero horrela oso mardula den grabaketa baten ostean, esaldiak moztea eta biltzea, badakizu lan luzea dela, baina hori eginda gero grabaketan, gero montajeetan eta Aitor Ortizek oso lan ona egiten du horretan eta bere kabuz hori dena prestatu zuen. Eta testigantza hauetan
aurki daiteke denetariko, ez? Bai irakasleak, ikasle hoiak, gurasoak. Sortzaileetatik hasita, hori duela 50 urte proiektu hau martxan jarri zutenak ardatza hartuta, gero hortik landa sartu dira ikasleoi, zuzendarioi, irakasleak direnak momentu honetan, zuzendariak eta lehendakariak direnak, eta langileak, ikastoletako langileak. Hau da, pixka bat gure mundua osatzen duten eragile guzti horiek. Eta aurkitu dituzue testigantza interesgarriak, ez? Bai, interesgarriak, bitxiak, eta askotan maitasun izugarria islatzen duten testigantzak. Oso garai interesgarriak eta pozgarriak izan dira benetan hor lanean ibili diren pertsona askorendako. Eta espero zenuten hau aurkitzea? Egia esan da ez genuen horren beste, sentimenduaren aldetik ez duen horren beste espero, baina egia da jendea gauza asko aipatzerakoan hunkitutaz aipatzen zituela. Haiendako euren biziaren ikastolak bete du oso tarte importantea bizitzan. Gure seme-alaben ikasketetan parte hartu izana modu eraginkorrean, nik uste dut hori ematen dizu horrelako poz-bizi bat edo bai. Eta jasotako testigantzen artean bat edo pare bat aipatu beharko bazenitu horrela hunkigarrienak edo gehien harritu zaituztenak? Ez dakit, oraintxe bertan pixkat zurekin solasean ari ginenean hasieran suertatu zaigu hori adibidez aipatuko nizuke momentu honetan Alemaniatik etorritako aita bat eta Galiziako neska batekin ezkonduta dagona eta Lizarran bizi direnak euren seme-alabak ikastolara eramaten dituztela. Eta berak baita ere elkarrizketa egiterakoan euskaraz egin genuen, tipoa gai izan da behintzat oinarrizko euskara hitz egin ahal izateko. Orduan, iduritu zait nahiko hunkigarria zer nolako naturaltasunarekin, zer nolako ziurtasunarekin aipatzen zituen gauzak, oso hunkigarria, kanpotikan begiratuta, horrela. Eta, normalki sorreran ibili direnak, sorkuntza astapenetan, hor eman ziren aldaketak, hau da, oso prekarioki hasi zirenak eta gero ikastolaren mundua nola bilakatu den ikusita, horiek bizi izan dutenak nahiko harro eta pozik ematen dizkizutez bere testigantzak, oso polita izan da bai. Eta gero, suposatzen dut, seguraski zonaldearen arabera testigantza motak ere desberdinak izango zirela, ez? Bai. Adibidez, Nafarroa iparraldeko ikastola bat edo hegoaldekoa. Baina nik uste dut ikastolaren nortasuna eta orokorrean hezkuntza eredua berdina denez, askotan gauza beretsuak aipatzen ziren, ikastolarekiko. Gero, noski, euskera eta ikastola gaia ukitzen genuenean, batzuk badituzte ohitura konkretu batzuk eta beste batzutan tuterako ikastolan ez zituzten halako eguneroko ohitura hizkuntzarekin, zituzten ohitura berdinak, ez? Eta orduan alde horretan ikusten ziren ezberdintasunak. Baina, bai, egia da nahiko beretsuak izan direla irakasleekin izandako harremanekin, ikastolan jaso dituzten balore konkretu batzuekin, eta bai, nahiko... Eta gero, bideoaren barruan egin dituzue atalak bezala, ez? Euskara, hezkuntza... Bai, pixka bat guk galdetzerakoan egin genuen edo erabilik ditugun pixka bat norabide berdina eraman dugu, ez? Hasiera batetan oso hastapenetan, aipatzen ditugu
euskera eta ikastolarekin dauden harreman eta zergatiak eta hori dena pixka bat esplikatzen da. Gero ikastola eta hezkuntza eredua jorratzen da, eta horretan eleaniztasuna, Europako dimentsioa aipatzen da, eta gure tresna gureak, esan dute ikastolak sortutako tresnak eta ereduak, eta gero pasatzen gera kooperatibismoaz hitz egitera, guretzat oinarria da, gure izaera kooperatiboa, eta azkenik elkarrekin hezkuntza eraldatzen ari geralaren testigantza ematen dugu. Pixka bat hori da erabili dugun gidoia bezala, eta berez, gehiena euskaraz da, baina badira ingeles ez hitz egiten dutenak, bai, ez ginen ausartu beste kasu batzuetan alemaneraz, sartzen pixka bat sobera ez komplikatzeko komunikazioa, baina bai, gehienak euskeraz egitelako, euskaldunak direlako, beste kasu batzuetan erderaz, gaztelania hutsean, ala delako realitatea, eta beste kasu batzuetan, ingelerazko ama baten testigantza, berak galdetu genion eta berak ingeleraz egiteko ohitura edo errestasun gehiago zeukala aipatu zen, naiz eta euskeraz egiteko gai zen baita ere. Eta gero azpitituluak jarri dituzte? Bai, jarri dizkiogu azpitituluak gaztelaniaz, jendeak hobeto ulertetzen eta bai. Eta bideo honekin zer egingo duzu? Sare sozialetan eta zabaldu, ez? Bueno, orain pixkat gure artean pentsatu genuena izan zen bideo hau ikastoletara da eta gure gizartera pixka bat gure realitatea zer zen den ezagutarazteko. Askotan baita ere ikastoletara hurbiltzen den jendea pixkat ikastola zer den ezagutzeko haiei bideo hau eskaini. Eta gero, gaur egun badakigu gauza luzeak oso zailak direla dena jarraian ikusteko, 20 minutu ditu bideoak, pentsatzen ari gera hurrengo hilabetetan hortikan horrelako pilula txiki batzuk ateratzea eta sare sozialen bitartez pixkat banatzea jendeari gure izaera zein den erakusteko. Eta zei jenderi dago zuzenduta? Nik uste dut gizarte osoari zabaltzen, zabaldu nahiko geniokela, pixkat ikastola zer den ezagutu nahi duten edonorri zuzentzen gera, baina gero egia da, gehien bat ikastola helburu bezala edo euren aukera bezala ikusten dutenei gehiago, nik uste dut eragin gehiago izanen duela. Eta egiten zenutenean, helburua zein zen? Ikastolen ibilbidea ezagutaraztea edo ikastolen mundua? Nik uste dut askotan interesgarria izaten dela eta ez bakarrik ikastolaren munduan baizik eta beste erakunde edo beste sortatzen diren, gure gizartean sortatzen diren arlo askotan bezala, gauzak batzutan esplikatu behar dira. Ze jendeak izan ditzazke begirada bihurrituak edo ez dituztela gauzak ongi ulertu, eta askotan nor geran, zer geran, nondik gatozen eta zertara goazen esplikatzea, nik uste dut eraginkorra izaten aldela eta askotan esaten zu, kontxo, begira, hau ez nekien, edo begira, orain hobeto ulertzen dut ikastolaren mundua eta horretarako egin dugu, pixkat jendeak horrela pixka bat beste idei erratuak dauzkatenean, pixka bat zer geran
hori pixkatu beto erakusteko. Eta nolakoa izan da esperientzia bai zuentzat eta bai testigantzak eskaini dituzten pertsonentzat? Pues esango dizut, hasiera batetan hau pixkat hartu genuela lan bat bezala eta ez geniola horrela aurretik nik gutxienez horrela bihotz zabalik eskaini gaiari zeren, bueno, pues venga hau goazen hau egitera eta berehala konturatu ginen, pues jendearekin izan genuen harremanak eta jasotako testigantzak eta jasotako bizipenak eta jendeari zer garrantzia izan duen ikastola euren bizitzetan ikusita, benetan unkitu gintuela eta benetan ardura gehiagorekin egin beharraren ideia sortatu zitzaigun, importantea da oso, bai. Eta ilusio gehiagorekin ingo? Bai, egia esan da, eta instituzioa bera, ikastola bera, gure gizartean daukan garrantzia izan duen, bere ibilbidearen gatik eta bat, gehiago ziurtatzen dizu ze garrantzia daukan eta ze importantea den eta gure aldetik zenbaitegarria den, ez? Eta etorkizunera begira, uste duzu jarraituko duzuela halako proiektuak aurrera eramaten? Pues bai, nik uste dut, astekota bat hor jaso dugun testigantza mordo horietatik, askoz ere gehiago, zuku gehiago atera daiteke. Zenbat ordu esan duzu? Orotara, uste dut, 14 ordu izan zirela. Ez da gehiagi, askoz ere gehiago egin nahi genuen, baina, gure horretarako genuen dirutza txikia zen eta mugatu gara, baina lehendabiziko urratsa izan da. Hortikan askoz ere gauza gehiago egiten alda eta gainera bertan geundelarik baita ere beste idei batzuk suertatu zitzaizkigun, eta jendeak ez da zergatik ez dute beste olako zerbait egiten eta interesgarria. Eta beraz, bukatzeko, zergatik gomendatzen duzu bideo hau ikustea edo nori gomendatu? Nik edozein gure gizarteko edozein laguni aipatuko nioke, pixka bat ikastola zer den eta ikusteko modu egokia dela. Eta bereziki, nik uste dut euren seme alabak hezkuntzan sartu nahi dituztela, esan dut ikastola edo beste eskola batzuetara eramateko garaia iristen denean, gure proiektuaz pixkat gehiago jakiteko eta oinarriak zeintzuk diren eta nondik gatozen eta nora goazen pixkat ikusi nahi baduten, nik uste dut ikus-entzunezko baliabide, oinarri, esan dute euskarri on bat dela, horretarako. Beraz, ikastola ezagutu nahi duen edonork, eta gainera testigantza politak eta hunkigarriak ere aurkituko ditu, ezta? Hori da. Eskerrik asko, Koldo, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko, mila esker.